Auzitegi konstituzionalak aparteko lansaria geldiarazteko erabakiak nahaste borraste izugarria sortu du. Funtzionario eta langile publikoek ez dute jaso eta aurreratu egin zaie aurtengo uztailekoa, baina behin-behineko langileek urteko likidazioetan jaso zuten. Eta orain, itzuli beharko dute, Osakidetzan dagoeneko indarrean dago agindua. Halaxe adierazi dio Jaurlaritzak Euskal Telebistari. Txosten juridikoa ari da prestatzen, itzulera ahalik eta kalterik txikiena eragin dezan. Bestela, gerta daiteke epe motz baterako lanera itzuli eta kobratzen dena baino gehiago bueltatu behar izatea. Baina badago salbuespenik, egoera guztiak ez baitira berdinak, itunpeko ikastetxeetan esaterako. Bertan kobratu egin zuten eta Jaurlaritza egoera hau ere ari da aztertzen. Izan ere, Auzitegi konstituzionalak berak ere murrizketarik ezin zitzaiela egin ebatzi zuen. Beraz, irakasle publikoek ez dute aparteko lansaririk euki eta kontzertatutakoek bai ordea. Auzia ez da erraza, itunpeko ikastetxeetako diru sarbide publikoak urteko aurre kontuetan zehazten dira eta behar bada berriak euki arte itxaron beharko dute. Bestalde, gogoratu behar da, Espainiako gobernuak itzuli behar duela jaso ez diren aparteko lansarietan gizarte segurantzarako kendutakoa.